Lehengo kaletik Luzana, bigarren kaletik Izuntza, hirugarren kaletik Ondarrube eta laugarren kaletik Ondarrua. Noizko zatozen ona, logelako
finalaren azkeneko denborak hauek dira. Lutzana A, 2:43:78. 2:43:78. Izuntza A, 3:12:28. 3:12:28. Ondarru B, 2:44:24. 2:44:24. Eta Ondarru A, 2:46:77. 2:46:73. Atera! Venga, azkena! Gogor! Atxo bigarren esan duz da, bigarren berri lebazi, bueno. Bigarren estropadako azkeneko denbora, Arkote 3:15:18. 3:15:38. Ondarru 3:28:73. 3:28:73. Eta Bermeo Misto 2:44:22. 2:44:22. Euskaraz mitologi, histori, ipuin, antza eta kantu. Gazteok solastuta, gazte mantentzen dugun hizkuntza. Guri nortasuna ematen diguna, zaindu behar duguna. Baina batzutan ez gara daukagunaz konturatzen.
grinan bizirik mantendu, hizkuntza zara gurea baita. Zaitak lotxat hitz egin euskaraz, kantatu maitatu bostak euskaraz, indartze grinan bizirik mantendu, hizkuntza zara gurea baita, hizkuntza zara gurea